Gurekin telefonoaren bestaldean Xabier Txurruka, Zarauzko alkatea. Txurruka jauna, egunon. Egunon, Iñaki, egunon. Eta Zuriñe Gojenola Lekeitioko alkate ordea, Gojenola Anderea, egunon zuri ere. Egunon. Zuon bi onerriak dira turismo ikuspuntutik erakargarriak. Era honetako azpiegituren pisu turistikoen inpaktua esango zenukete gehiago dela positiboa zuen herriari begira edo negatiboa? Bueno, gu asko kezkatzen gaituen gaia da. Egia da Lekeitio ere herri turistikoa dela aspalditik. Beraneo handia egonda, baina egia da azken urteetan turismo perfila aldatzen ari dela. Eta, 7.000 biztanleko herria gara, udan hirukoiztu egiten da populazioa, horrek ondorio nabarmenak ditu, eta orain etxebizitza turistikoen tema honekin, larriagotu egiten da etxebizitzaren kontua ez. Lekeitioko gazteak herritik kanpora da ez bizitzera, herrian ezin dutelako urte osorako alokairurik aurkitu. Lekeitioko etxebizitzen 40% utxik dago, ez dago inor erroldatuta. Baina ordea ezin da bertan bizi. Herritar batek ez du bertan etxerik aurkitzeko alokairurik, eta aurkitzen badu suerteko da, kriston dirutzak ordaindu behar ditu. Orduan gu oso kezkatuta gaude gai honekin, eta uste dugu neurriak hartu behar direla erakunde publikoetatik Eta uste dugu EAE mailan ez gabiltzala oso fingai honekin, begiratzen diogu Ipar Euskal Herriari neurrien esparruan, hartzen ari diren neurrien esparruan inbidia pixkatekin. Ze adibidez, Ipar Euskal Herriko elkargoak, 2021 badu araudi bat martxan, konpentsazio legearena, eta horrek zehazten du etxe bizitza turistikoa jarri nahi duenak lokal komertzial bat bizitoki izan behar dela. Eta antza denez, nik albistetan irakurritakotik, baina eragina oso positiboa izan da, etxe bizitza turistiko bezala registratzen ari direnak asko jaitsira, eta guk inbidiaz begiratzen diogu horri, eta pentsatzen dugu hemen ere hartu beharko liratekeela olako neurriak ausardia, ze oinarrizko eskubide bati buruz ari gara, eta hori ze. Egin dugu gaur goizean bilaketa bat, alokairurako zuen herrietan zenbat etxe ote dauden, ohikoa diren plataforma hauetako batean, aurkitu ditugu 9 Zarautzen eta 6 Lekeition. Beste kontu bada, hauek esate baterako gero udarako erabilgarri egongo hotel irateken. Askotan gertatzen delako, jendeari esaten zaiola alokatuko dizut etxea, baina ekainean alde egin, gero udatiarrei garestiago ordaindu behar diet, eta hori ere detektatua daukazu, Bai, ematen da. Sarritan etxea alokatzeko presta bertzen zaizkizu maizterrak, baina negurako bakarri da, eta horrela ezin da. Orduan jende askok egiten du, inguruko herrietara joan bizitzera, edo egia da, azken urteetan esango dugu Lekeition ez dela etxe bizitzaren inguruan politika seriorik garatu, eta intuizioz badakigu arazoa zein dan, datuak ere batzu baditugu esan dugu lehen, 5.300 etxetik 40% utxik daudela, baina diagnostiko zehatz bat falta dugu. Eta uda aurretik, nik lotuta dugu duena, diagnostiko zehatz bat egiteko, eta horren aurrean neurri zehatzak planteatu ahal izateko. Gero esan behar da, Lekeitio oso herri txikia da azaleraz, Bizkaiko bigarren herri txikiena, eta hemen kontua ez da zenbat etxe gehiago eraiki daitezkeen, 2000 etxe utzik daude, eta hori ez da onargarria, eta horietan eragin behar da urte osorako alokairua bilatzeko. Horrek ez du nahi esan, aterik izten diogunik ere etxe bizitza sozialak egitearen aukerari, eta badugu hemen eskuartean proiektu bat, eta baina, uste dugu 2000 etxe bizitza huts horietan jarri behar dugula arreta. Bai esan nahi duguna da, azken hilabeteetan, gune tensionatuak izendatzeko txostena aurkeztu du Eusko Jaurlaritzak, eta hor, gune tensionatu izendatzeko bi irizpide planteatzen zituen. Bata da, familia errentaren 150% baino gehiago etxe bizitza alokairu edo hipotekara bideratzea, eta bestea da, azken 5 urteetan etxe bizitza alokairuaren prezioa IPC metatuaren
gehi 3 puntu baino gehiago igon izana. Eta antza denez Lekeitiok ez du hori betetzen eta ez gaituzte sartu egune tensionatuen zerrendan. Klaro, hor sartut egoteak berez ematen dizu aukera neurri batzuk hartzeko eta zoritxarrez ez gaituzte, ez gaude hor. Guk eskatu duguna da, behar bada, gu bezala beste herri batzuk ere badaudela badakigulako, oso tensionatuta duten egoerak, baina bi baldintza horiek betetzen ez dituztenak, akaso beharrezkoa dela beste irizpide batzuk ere kontemplatzea. Ze Lekeition eta beste herri askotan ezinezkoa da etxebizitza bat eskuratzea alokairurako. Orduan Eusko Jaurlaritzari eskatzen dioguna da irizpide horiek berrikusteko. Eta horretaz gain kezka handiz daramaguna da nola Eusko Jaurlaritzak etxebizitza eskubidearen inguruan ateratzen den edozein lege edo etxebizitzaren inguruan erakundek neurriak hartzeko ateratzen den edozein lege edo dekretu jo puntuan jartzen duela. Kasu honetan egune tensionatuen txosten hau oinarritzen da estatuko 12.2023 legean etxebizitzaren legean eta momentu honetan errekurrituta dago Eusko Jaurlaritza IPNV-ek errekurritu duelako eta hori onartezina da. Eta horregatik nioen lehen pizkat inbidiaz begiratzen diogula esparru honetan iparraldeari. Uste dugu gai hau oso serioa dela eta eskala ezberdinetako erakundeok eskutik helduta joan behar garela gai honi aurre egitera. Bestela ez du zentzurik. Merkatuak indar handiegia du gainera gu muturtuta ibiltzeko. Argi geratu da, denbora gabe geratzen ari gara. Zuriñego Egenola Lekeitioko alkate ordea eta Xabier Txurruka, Zarauzko alkatea. Eskerrik asko zuen herriotako egoeraren berri eta zuen irakurketa emategatik urrengo batera arte. Eskerrik asko zuen arte.